egunon danori. Hemen ikasle eta irakasle asko zauzie, eta zuen artean nire ikasle ia gehienak. Azaltuko dugu pixkat, saiatuko naz azaltzen, izenburu honekin ez duzu saioa hasi eta hala ere badakite zuzarela. Honekin ideia bat egin dezakegu zertaz hitz egingo dugun. Batzutan, esaten dugu, interneten ez onartu, ez hartu zure datuak, ez ezer, baina hala ere badakite nor garen. Zenbatek uste duzue, nabigatzen dugunean internetez, eskutuan, arrastorik utzi gabe. Zenbatek uste duzue? Eta esango banizue ez dela behar loginik egitea, ez zuen daturik sartzea, ez kukirik onartzea, ez onartzea. Eta alanda guztiz ere, gure informazioa jakin dezakete. Hau nola deitzen da? Fingerprinting. Ez dakit nosbait entzun duzuen hitz hau, bai dago footprinting, baina gaur hitz egingo dugu fingerprintingari buruz. Zer da fingerprintinga? Da termino bat, baina teknikoa. Da teknika bat, non gure sisteman dugun konfigurazio bat, bai softwarean, bai hardwarean, bai sarean, horrek ematen duen informazioa. Ez duzu zertan loginik egin behar, ez ara zertan identifikatu behar, eta ez dago kukien menpe. Hau da, ez da zozer gordetzen duzuna eta ezabatu dezakezuna arrastrorik existeko. Teknikoki nor zaren. Zelan duzun konfiguratuta zure sistema, teknikoki nor zaren identifikatzen zaitu. Eta ezin duzu ezabatu. Ez da zozer gordetzen dana. Da, kukien kontrakoa, saioetan berriro kalkulatzen da, ez dago ezin dezakezu ezabatu, ze da zuen konfigurazioa nola dagoen eginda, ezin da ikustezina da, lehenengo ikusterakoan, eta esaten dana da, leer entre líneas. Ez da informazio oso zehatza, baina hortik datu asko atara ditzakegu. Orduen galdera da, zer da, babesteko edo zaintzeko. Hemen ditugu bi aldeak. Alde batetik, segurtasuna, ez da beti txarrerako erabiliko, segurtasuna, iruzurra dagoenean detektatzen du, teknikoki baliteke beste jatorri batetik etortzea, zarbide desegokiak eta identifikatzea, eta gero jarraipena egiteko laguntzen dau. Tokien arteko trakina, zelan jarraipena egin, eta honek perfil bat garatzen du. Baina ezin da desberdintasuna kontekstuan, zertarako erabiltzen da, erabili aldozu, gauza honetarako eta babesteko, edo gauza ez onerako. Hor dago desberdintasuna, ez da beti txarrerako. Eta zure nabigatzaileak hitz egiten dago. Batzutan esaten dugu, modu ezkutuan ibiliko naz. Eta horregaitik ez dau nahi esan, ez duguna informaziorik emoten. Konfigurazioak informazioa ematen du. Eta zer izten dago agerian? Informazio, guk gure nabigatzailea zelan konfiguratu dugun informazioa. Erabiltzailearen agentea, hizkuntza, resoluzioa, ze ordu zona, nondik abizen konektatzen, ze plugin edo estensio ditugun instalatuta. Orduen, bakoitza independenteki ez dau, igual ez zaitu identifikatzen. Baina guzti horrek batuta, horrek perfil bat egin dezake.
Eta ez bakarrik nabigatzaileak, hardwareak ere hitz egiten du zugatik. Zelan duzun konfiguratuta zure dispositiboak, nondik konektatzen zaren, resoluzioa, audioa, driverrak, dituzun iturriak instalatuta horredanak informazioa ematen dute. Eta zure gailuak ez du nabigatzen bakarrik, beste pista teknikoak ere ematen ditu. Eta uzten du sarean. Sareak ere arrastoa izten dau sarean. Zuen IP helbidea, nondik zabizen konektatzen, komunikatzeko modua, zelan konektatzen zaren, eta honen informazio guztiaren batuena, horrek sortzen dau perfila. Ez da perfila pertsonalki nor zaren identifikatzeko, baizik eta konfigurazioaren arabera ezaugarri batzuak izango duzu, eta horrek egin dezake gauza onerako identifikatzea, baina beste atakatzeko bebai, biktima bezala identifikatu azaitu. Alde ona, bebai, ez pentsatu bakarrik beti izaten du, ez dut identifikatu nahi, zebestela, ez ditu nahi nire datuak ema, baina alde ona iruzurraren aurkakoa. Fingerprintingak honako hauen detektatzen ditu. Ustekabeko gailuak, segurazki, gertatu zaizue, konektatu zariela dispositibo batetik, adibidez mugikorretik, edo ordenagailutik aplikazioaren batera, eta aldatu dozuenean, orduen eskatu dizue, bigarren autentifikazio bat. Horretarako, babesten zaitu, ez? Beste edo altxajatu mezu bat, esaten, beste toki batetik egonda konexio bat, zu izan zara, iztapen horrek horretarako ondo dator. Eta ingurune tekniko inkoherentziak bebai detektatzen ditu, ez da, igual beste atzerritik konektatu zara, edo ez zara betiko moduan konektatu. Eta eta butak ere babesten ditu. Ez du bere kabuz identifikatzen pertsona, baina bai portaera desberdina. Eta honen, hau da, konfiantza maila handitu edo txikitu egiten dago. Eta nork erabiltzen dau fingerprintinga? Enpresa desberdinak erabiltzen dituzte. Alde batetik bankuak, beste konexio bat izan duzula, edo beste dispositibo batetik, edo beste toki batetik, eta batzutan blokeatu egiten dituzte sarrerak. Nabaritzen dutelako zerbait desberdina egin dugula. Segurazki, danok izan duzue olako esperientzia bat. Batzutan esan duzu, ker rollo, ez? Hau aldatu behar dut, ez naz gogoratzen kodea, baina babesteko da. Orduen, bankak hau erabiltzen du, ez hartzeko, takeover, ez hartzeko gure kontuaren jabe ez izateko. E-commerce, ordaintzerakoan, bebai aukera hau oso garrantzitsua da, identifikatzeko ordainketak, ez izteko edo zeinen aukeran. Gaur pasau jatan eri, ordaintzera, eta txartela blokeatu duztie babes bezala, baina, pasau jate, puro baten, ez, zaten duzu, arazoa izan daiteke, baina, pentsatuko dugu gure onerako dela. Gero ere, zibersegurtasuneko enpresak, portaeran azterketa egiteko, eta dano dakigun bezala publizitate sareak. Hau, dano dakigu, agertzen jakula publizitate desberdina gure portaeraren arabera. Eta ez bakarrik nabigatzen. Beste dispositibo batzuetan, adibidez, telebistak. Telebistak, gaur egun, dira
ordenagailu bat bezala. Tablet bat bezala, sistema eragilea daukate, eta hor bai konfigurazio batzuk daude. Eta horrek identifikatzen gaitu. Badauz, fabrikaitzaileak, Sony, Samsung eta abar, bai? Aztarna bat usten dutela. Modeloa, ze aplikazio dituzuen instalatuta zuen dispositiboan, konfigurazioa, zuen sarearen portaera, horredanak, informazioa ematen dute. Beste dispositibo bat bezala jokatzen dute telebistak adibidez. Eta honekin, pentsatu, zenbat dispositibo dituzuen etxean, edo zuen eguneroko bizitzan, ordenagailuaz aparte. Telebista, Alexa, pilo bat, tresna. Horredanak konektatuta dauz arera, eta horredanak informazioa ematen dau. Eta gero, dekogu bestalde batetik, oin hartez dugu abesteko, baina bebai dekogu alde iluna. Betik dekogu alde bat ona eta alde bat txarra. Jarraipen bat izan dezakegu, eta ezin dugu detektatu jarraipen hori. Ez da jakina, ez da norbait iten eskaner bat, ez ezer. Jarraipen bat eta hori ezin dezakegu detektatu. Orduen, modu gauza berak da alde baten babesteko, baina mekanismo berdina, bebai balio dago, toki fingerprintenak alderatzeko, login gabeko nabigatzaileak behin eta berriz identifikatu ditzakegu, eta perfil bat sortu dezake erasotzaileak perfil bat sortu dezake. Ez perfil bat nor zaren, teknikoki zein zaren. Orduen, eraso batekin nahi dutenean, hemen daude bi aukera. Eraso batekin nahi dutenean, identifikatu dezakete teknikoki nortzun diren nire biktimak. Nik ez dakit nortzu diren, baina teknikoki nik konfiguratu dudan erasoa, nire biktimak dira hauek. Ze teknikoki horrek jasoko dute nire erasoa. Eta beste alde batetik, izan daiteke, imitatzea, zu bezalako profila teknikoki izatea, eta suplantazio bat izatea. Zein ingurune teknikoan, zure ingurune teknikoan oinarritutako jarraipena da. Ez onartzen edo gordetzen duzun zerbait. Zelan teknikoki duzun konfigurazioa. Eta hemen, klik egiten badugu berri batean, ez dakit aukera izango dugun. Hau da berri bat, 279.000 web infektatuta, JavaScript malware baten ondorioz. Hau ez da fingerprinta. Hau da, JavaScript baten bitartez, injekzio kode baten bitartez erasotuak izan dira. Baina hemen, fingerprintak zertan jokatu dau. Bajatzen badugu pizkatxo bat, gehiago. Gehiago. Pizka gora. Adibidez, hemen dekogu parametro bat, document reference, hori da datu bat. Gehiago datu bat, esan dugun bezala, da informazio tekniko baten multzoa. Baina, adibidez, honek, eta edozeinek konsultatu aldau informazio hori. Kodean dau. Honek, adibidez, enbote zauen, nundik, biktima, nundik heldu dan. Orduen, horrekin, ja identifikatu aldozu erabiltzaile batzuk, non danak duten perfil hori eta nire atakean jasoko dutena.
eta hemen fingerprintina hor izan da. Vale? Ja, jarraitu... Bueno, hemen azaltzen dau, irakurtzen baduzu, topatzen baduzu informazio, zelan izan da fingerprintina, bai? Azkenin da, web orrialde horietatik informazioa jaso eta betetzen dutenak parametro horiek jasoko dute JavaScript kodearen injekzioa. Vale? Vale, ja pasau aurkezpenera, eskerrik asko. Hau askotan entzun dugu, ez? Ez baduzu ordaintzen, zuzara produktua. Bai? Ez da bakarrik fingerprintina, bai? Portaera datuak ere gordetzen dira, bai? Nola erabiltzen dugun gure sistema, nola nabigatzen dugun, nola mugitzen garen zarean, zer konektatzen dugun, ze ordutan konektatzen dugun, bai? Saioak korrelatzen dituzte eta hirugarrenak integratzen dituzte. Jarraipen bat egin digute, eta horrekin gure perfila imitatu. Orduan, saioen kudeaketa txarra, hau oso garrantzitsu da, hemen garatzaileak egongo sarie, bai? Eta egia da, oin asko entzuten da, garatzaileak ez dekiela rekorrido asko, ze orain adimen artifizialarekin dana egiten dau, garapen txar batek ere bere eragina du, bai? Orduan, saioaren kudeaketa oso garrantzitsua da, zelan saioak kudeatu, gehi trakina hor jarraipen bat egotea, bai? Biktimak aztertzen dituenean ez da egun bateko gauza, bai? Hor dau monitorizazio bat, eta orduen horrek arriskua asko igotzen dugu. Orduan, erasotzaileak zure antza izan nahi duenean, adibidez, ez? Esaten duzu. Zelan izan daiteke nik bankuan transferentzia bat edo zer eiterakoan, zenbat aldiz, edo zenbat, ez da erreza, sartu behar dut berriro kodea, heldu jate mezu bat, zelan erasotzailea ez da hainbeste traba, ez? Eta guretzako ia traba gehiago. Bueno, hein aldabien erasotzaileak ez, gure sistema, zela konfigurazioarekin kopiatu, bai? Eta berdina dan bezala imitatu. Orduan, suplantatzen dau ez zu pertsona bezala, zure dispositiboa, konexioa, zure portaera. Eta horrela, konektatu alda sistema horretara, inongo alarmak sortu barik. Iruzurra, beraz, aldatu eginda, gure erasotzaileak saiatzen dira, saioko kukiak lapurtzen, baina hor dau informazioa, kopiatzen du erabiltzailearen agentea, proxyan residentzia erabiltzen dute, eta saiatzen dira zuen astarna kopiatzen. Zein da helburua? Zure emotea zu zarela, baina ez zu pertsonalki, zure gailua dela, zure dispositiboa. Hau lehen esan dudan bezala, saioen garapena, gaizki kudeatuta badago, hor dau gakoa. Hemen, badakit, ezaguten ditut enpresa desente, pentestin bat egin da gero, arazoa izan dela gehienetan, saioa ez dela ondo garatuta. Horrek zer dakar? Oztu aldute kukiak, zerbitzuak partekatu, garapen txar batek deko inpaktu handia. Adibide bat, egoera batean. Instantzia bat lortzen badugu, loginean, instantzia bat, hau da kasu reala, enpresa baten instantzia bat lortu ondoren, horrekin loginaen
baimenak, esaten da eskalada de privilegios, baimenak lortu eta erabiltzaile gehiago sortu eta lizentzia gehiago sortu. Eta hori arriskua da. Behin logina egin da, hor dau ipini behar dan esfortzua. Ez da bug bat, ez da errore bat. Gehienetan ez dagoela ondo diseinatuta. Ni beti esaten dutzien nire ikaslie. Diseinuan denbora pasatu behar da. Garatzen hasi baino harinau, ondo pentsatu zer pasatu aldan, txarrenean jarri, gaizkilean bezala pentsatu behar dugu, baina gure helburua etikoa da. Eta esaten dugu, eta zelan lortzen da hori informazioa. Badau tresna desberdinak, batzuk legalak dioz, eta beste batzuk ezain legalak. Orduen, zein da gakoa? Ez nabarmendu. Zarean, gero eta konfigurazioa berezia baduzu, asko nabarmenten zara, eta orduan errezago identifikatuko zaituzte. Badaurde tresna batzuk hemen pare bat jarri ditut, adibidez lehenengoa, ez dut egingo oin frogarik, ez dekot eman dispositiboa, baina lehenengoak identifikatzen zaitu zein arraroa nahi zen. Gero eta arruntagoa izan, hobeto. Egia da, hemen batzutan dekozula hori, ez? Nahi dut instalatu nabigatzaile euskera, ez dakiz baina, horrek asko murrizten zaitu multzora. Ingelesez baduzu, bueno, askok deki, erabiltzaile asko deki ingelesa. Baina, murrizten baduzu eta askoz eta zehatzagoa izan konfigurazioa, arraroagoa edo espeziala izango zara. Hemen aplikazioan zer begiratu behar duzu? Hori, bateratasun maila eta ezaugarri ez oso arruntak. Eta hor, agertzen bada, ez dela arrunta, erabaki, ia horrela jarraitu edo aldatzea. Eta bigarren, cover your tracks, hauen detektatzen du, ia babestuta nagoen. Hemen esaten dozuenean nire nabigatzailea, baina ni beti sartzen naz en modo inkognito. Igual, aproba. Nik gonbidatzen zaituztet aproba egitera. Eta hemen aplikazioetan zer begiratzeu behar duzu? Arakatzaileak blokeatzen baditu edo fingerprint murrizten badu. Orduen, nik gonbidatzen zaituztet, zuen dispositiboan, eguneroko dispositiboan, frogatzen ia neurtu zuen ezaugarriak ia zelan dauden. Hemen adibide bat, hemen dauz hiru mezu, bigarren Cover Your Tracks, horren aplikazioaren emaitzak, nik probatu dut, adibidez, lehenengoa, gero esango dut zelan urten dan, lehenengoa Strong Protection. Hori nahiko genduk. Zer uste duzue, hori inkognito bezala nabigatuta urten dela? Bigarrena, hasierako Sound Protection. Erdi. Eta azkena, Not Protected. Hiru aproba egin ditut eta hiru erantzun desberdin. Zein uste dozue, urten dela, bakoitzekin, modo inkognito, ze nabigatzaile, ze konfigurazio. Seinalea, adibidez, ontsa esango dut, ohiko ez den hizkuntza, oin dugu, hitz egin dugu neri buruz, Ni oso ados nago, euskaraz instalatzea, aplikazio guztiak ez, baina ez da oso ohikoa munduan, hizkuntza minoritarioak, bultatu behar dugu, baina jakin dezagun bereizten gaituela horretan.
Canvas eta WebGL, Canvas HTML etiketa, non JavaScripteko API-a exekutatzen da, irudiak, bide edo irude kudeatzeko, eta honek berezitasun altua ematen digu. Iturriak, instalarme fuentes desberdinak. Alik eta ohikoenak erabili, hobeto. Ezpiten dugu gauza bereziak oso politak, baina horrek berezten gaitu. IPA eta agentea, erabiltzaile agentea arrunta. Esango dutzuet, hemen lehengo mesua nabigatzaile Brave-arekin urten da. Strong Protection. Sound Protection urten da nabigatzaile arrunt batekin, Chrome bezala, baina ez ezagun bezala, modo inkognito. Eta Not Protected izan da nabigatzaile arrunt batekin, adibidez Chrome batekin. Orduan, zein da gomendioa murrizteko arriskua? Holan labor bilduta, Tor browser, honek egiten duena da denak, erabiltzaile denak antzekoak izatea, dena uniforme bezala, eta Brave seinaleak murrizten ditu. Kaos hori, murriztu egiten da informazioa. Orduan, gehiagizko pertsonalizazioa saiestu. Alik eta arruntena izan, hobeto. Zenbat eta bereziagoa izan, orduan eta errazagoa izango da identifikatzea. Eta kontua ez da desagertzea, ez doi erabiltzen ez ebes, eta bar. Kontua da ez nabarmendu. Ez da pasar desapercibidos. Eben, bai Bravean eta Torrean, pizkat gomendioak konfigurazioan, hemen oso garrantzitsu izaten da, instalatzen duzuenean software bat edo zer konfigurazioan, gure pribatasuna, datuak bialtzearena, hori dana, ahalik eta, batzutan ezin dugu ipini super estrikto, bestela ezin dugu erabili tresna desente, baina jardunbide egokiak, praktika honak, gutxieneko luzapenak, ez instalatu estensio pilo bat, ahalik beharrezkoak, ez aldatu agentea, eta iturriak eta hizkuntza, ahalik eta gutxien. Eta Torrean, lehioaren tamaina, ez aldatu, resoluzioa, berdina ez instalatu estensioak, edo beharrezkoak bakarrik, konfigurazio minimoa eta basikoa, eta nortasun berria erabili saioak isolatzeko. Beraz, esan dezakegu, ez duzu saioa hasi, baina zure inguruak hitz egiten duzugatik. Orduan, fingerprintingak zer frogatzen dau? Identitatea ez dela beti deklaratzen, ez du zertan informazioa bialdu behar zuk eginda logina informazioa onartuta eta abar, inguru teknikoak afektatzen zaitu, eta alde batetik segurtasunak eta pribatasunak, alde batek eta besteak, teknologia berdina erabiltzen dute. Zaten duen bezala, ez da magia, ez da jakina, azaleko analizi bat da, ez da ez dana legalki egiten, informazio hori lortzea. Informazio hori edo zeinek hartu aldau eta legalki hartu dezake. Galdera ez da ea identifika zaitzaketen, baizik eta zein dan identifikazio horren helburua. Hori da gakoa. Eta hau izango zen dana. Eskerrik asko.